Kaixo, ongi etorri beste batez gure kanalera, asteburu luze eta lasterketaz gainezka baten ondoren, gaurkoan beste elkarrizketa batekin gatorkizuegu eta gaurkoan bitxikeri edo elkarrizketa benetan berezi batekin gatoz. Gaur Tropela elkarteko, tropela.eus elkarteko Egoitz Lizaso dugu, bera izan zen elkarte honetako sortzaileetako bat eta kontatuko digu nola joan zaien azkeneko urte luzeetan 16 urte inbar dituela hilabete honetan Tropelak eta urte asko dira porrak eta kinelak egiten. Ez dakizunentzat eta gutxi izango zeate hau ez dakizunentzat, Tropela da webgune bat eta bertan txerrondularitzari buruzko webgunea da eta euskaraz. Eta bertan egin dezakezuna da zure porra edo zure kinela zeinbait lasterketei buruz. Izan Frantziako Turra, bi Giroak, Euskal Herriko itzulia, bi Donostiko klasikoak. Lasterketan mordoa dute eta oso entrenagarria da eta azken urteotan jarraitzaile mordoa hartu du. Batzutan 20.000 izateaino iritsi dira Frantziako Turrean. Baina hau dana duela 16 urteaz izan, 2005ean, egia da, garai hortan interneten erabilera askoz murritzagoa zala, ez zen hainbesteko edapena egon, oraindik internetaren kontsumoan, orain zeharo aldatu da. Gazte hauek saiatu ziren zerbait sortzen, euskaraz, txerrundatzarekin, interneten, eta Tropela zen. Ongi etorri Egoitz, eskerrik asko gurean egoteagatik. Konta iguzu, zergatik sortu zen Tropela? Kaixo, eskerrik asko lehenik eta behin Jorge beretan, plaster bat hemen izatea eta gure gutara sakordatzea, ez? Zegila, ematea beti horre hon gehala eta ez gara beti hor. Zela, 2005 hasi ginean, eta zan azkenea betikoa, ez? Askotan konta izan da emezte denpa pasa, hori, afaie baten, pare bat lagun junta baina, oien da biloka gara hartan, gero Eneko eta Jon ere elkartu zian. Eta beti eukien txirrendularitzaren inguruko zaletasuna jarraitzeko, ez bizikita gainean, hori esan berda, jendeak galdetzen zerti izaten dut, ez bizikutan da, bizikutan ez, niz sofako jarraitzailea naiz. Eta, kontua zen, beti genukan buruan zerbait egiteko, eta esan dago, internet oraindik internet izaten ari zen momentu horretan kasik, pentsatuko genuen gaitasuna bagen eukala eta euskara gutzian, garai hartan tropela.net, zegoain tropela.eus, dominio hori dakaula, baina garai hartan tropela.net, hori, azkenean zan egin nuen euskara sustartu pixka bat internet munduan, eta txirrendularitza zen guri gustatzen zeguna, eta hola abiatu zen Tropela 2005ko Turra hartan, pentsan non geldi da. 2005ean internet ez zen gaur egungo gauza, askoz jende gutxiago ibiltzen zen egunero eta uneoro konektatuta, orain gauzak zehar aldatu dira, denok badakigu. Hasiera hori 2005ean jarraitzaile edo erabiltzaile gutxiago zituztenean, nola izan zen hasiera hura, zer anekdota kontatu ahal dizkiguzu? Egia da, garai hartan zeukan hona zen, oraindik ere webgunea garatzeko erreztasun gehiago zegoela, ez? Esan den bezala, ni uste gure kideak Eneko eta Jon jaiua zela, oian gehiago ni baino, ez da, hau nola ingo dut eta beste nola ingo dut, horraizian, jakoratzen ez, dibak eta CSS eta holako gauza, eta ez gendik izartan da, kasi estudiatzen, ez? Egia gaur egunean, askoz garatu dagoela internet mundua, programazioa asko aldatu da, eta, nik esango nizuet gaur egun gai ez nitzakela izango berdan bezala gauza programatzeko, eta eskerrak, Eneko eta bere garaian Jon, hortziala, ez? Eta bai, zailtasuna gogoan dut, hasieran ez, izan zala martxoa baten hasi ginen, beti izate ez, urte betetzea zeleratzen martxoan 31, beraz Laster 16 urte horiek. Eta ez, hori, helburua jarrita, Turra jarriko la martxan, ez da? Eta goratzen ez, jarri genuen egun hortan, claro, kasuale izan zen baita, gurekin harremanetan jarri ziala, bertati bertarakoak, eta nonbaiten ez alde mitzat, jende asko apuntu zen. Da, goratzen ez, lehenengo egunetan Turria beste 2000 eta piko apuntu hau zian, eta emaitza ez ginen gai, emaitza sartzeko. Alegia, ez zebilen zerbitzaria, hainbeste jende ez genukan dimentsionauta, guretzak berria esan, eta zailtasuna kaso hori, ez? Egia temporarekin, gauzak ikaste joan ginela, zerretzari partia programazioa, jendean ohitura baita, ez azkenean, beti izate dut ez da beste webgune batzu ez lakasik ez, egunkari bat, egunero beti konstante dela, baizik eta hemen da
lehaketa daudenian eta kinegin berdian, jendea gehiago gintzen da, eta gutxe orduan. Bereiztasun batzu dauzka gure webgunean, baina, bueno, gungea amasi urteetan moldatzen, baina hasiera beretan anedota desente, jorge. 2005 hartan Armstrongek irabazi zuen turra, bere azkeneko turra izan zen, Euskaltel oraindik han zegoen, bere lehenengotako turra egiten, gauzak zehar aldatu dira, orain geroz eta gehiago zeate, asko hasi zeate, esan dugu, 20.000 erabiltzaile izan dituzue baten turrean, torpela pixkanaka handitzen dijoa, orain karrera gehiago, gero sartu zinaten 3 itzuli handiekin, gero Euskal Herriko itxularekin, geroago emakumezkoak sartu zen dituzten 2012an, pizkanaka azten eta orain ja maila zabala hartu duzue bai Euskal Herrian eta bai Euskal Herritik kanpora. Bai, guztiz ados, esan duguna, gure asmoa zen da beti izan eta jarraitzen du asmo horrekin, Tropela elkartea sortu zen euskara bultzatzeko eta aitzakia bezala teknologia munduan iruditzegulako euskara erabili berdala baita eskaldia makarri, baizik eta interneten, eta txirrindularitza munduan bagenukala aukera hori hau martxan jartzeko, ezta. Hortikan, ikusiko duten bezala, dagoeneko beste hizkuntzatuk jarri genituen. Esan duzu bezala, Jorge, juntzalako haunditzen, alegia. Euskal Herrian, oraindik ere jende gehienak parte hartzen duna, baina badago Madrileko jendea, badago Bartzelonako jendea parte hartzen duna, badago Galiziako jendea parte hartzen duna, badago Inglaterratik parte hartzen duna, Frantziatik parte hartzen duna. Gure asmoa, euskara hobestearen asmoa zen, gure hizkuntzan jarruteko, eta esate genuen. Zeratik ez dira aukera emango Bartzelonako jendeari euskaraz jarruteko aukera, eta horrela junginen hizkuntza gero jartzen, lehenengo katalana jarri genuen, gero gaztelera eta ingelesa, jarri dugu asturiano, jarri dugu galegoa, eta beti esate dugu, irekita duela gehiago jartzeko. Eta egia da, hastapenetan turrarekin hasi ginen, okerrez naiz, bi leheketarik ez dauzkagu egun honetan, baina egin genuen turrura eta gero Espainiako buelta, jendek eskatu zigulako, eta gero esan duzun bezala eskun ginen gehitzen, eta izan zen emakumezkoa gogoan dut hain garbi, erantzun ditut Jorge, eraki genuen, eta baita ere eskertu behar dio Zukia izan zela egun hortan, garai hartan gurekin itzela, eta jarraitzen duna, noski, gara eskerrak emakumezkoen lehiaketak ganora zitego gai geha, hori aipatzeko kontua da. 2012 izan zen, Jorge, gogoan baldin baduzu, Londresko Joko Olimpikoak, eta horra zizian ja, emakumezkoen txirrindularitza pixka bat zehatzen, indartzen. Eta zagen, bitu, hausa aukera egokia, emakumezkoen txirrindularitza tropelan sartzeko, nik usteetan gaudez gaudela, ez badaude irudiak, ez badaude nola baiteko informazioa lasterketa baten inguruan, ez gara gai jarraitzeko. Eta emakumezkoetan zoritxarrez hori pasatzen zen gara hartan, zorionez, urte berandu, nik uste nahiko jarretzen gehiago da, baina emakumezkoen World Tour lehaketa hori dago, WWT. Orduan, egoera, kontekstu hori aprobetxatu emakumezkoen ere bat, orduan, saiatu gehana da, nesaten ez dut, igual akaso lehaketa gehiagik dazka batzuko izate dute, lehaketa gehiagik dazkatzu, baina zein kendu, ez da, hor, dantza batzuk egon dira, bi bank tour jarri genuen, gero kendu genuen, egutegiare saiatu gapixkat, homogeneagoa eta zentzuzkoagoa esango dugu, gehiagik gabere, batzuk estatu gutxi dela, eta estatu gehiagik dela. Azkenean, iritzigean lekura, eta azkenean, aurten lehaketa desente, eta beharrikuntza modu aurten gaina justu aztontan jarri genuen, Durango emakumeen lasterketa izango da beharrikuntza nagusiena esango nuke, sekula ez delako ditu. Gaur egun, puri-purian dagoen eztabaida bat online apostuak dira, online jokua eta horrek dazkana arriskuak. Zuena horretik aparte gehatzea, zuen jokuan ez baitago diru trukerik, erabiltzaileok ez dugu diru erabili behar tropelan jokatzeko, beraz zuena hortaz aparte gehatzen da eta gainera osasungarria da. Hori garbi genukan, gaina ikusten baldin mazue YouTubeen dakado jarrita kanalian, ez 2005an nintzuten berratik bertalako elkarrizta hortal, eta komentatzen zen, apustu legea, justu horruntzen zen, apustu inguruko legia, eta pixka regularizatu nahi zutela historia, eta guk hori garbi genukan, gaina, horren adibidetak nagusietako bazan, lehen sariak ematen genitula, eta sariak kendu egin ditu. Bai egia da, Laboral Kutxa babesten ditula lasterketatu, eta Laboral Kutxa beak bere araudiekin da bere lege betetziekin, sari batzu ematen ditula, baina gu ez du ematen. Zergatik, egon ginelako bere gara, beldur hori genukalako abakotek editziet ez dut, obezute sariak ez eman, ez da dela konpentsazio moduko zerbait izan da, joko eta lehiaketa legetatik kanpo gatzo. Hori izan dela arrazio nagusia, kerentziana.
Eta pentsan baino iritsi garen, ze nik uste tanok izan ginela, ez? Eta nik nintzat, eta tropelaren nik uste asko gara oso sensibilizatuta gaudela, ez? Apustu kontuakin, sortetulako arazo batzuk egia, alkoholak sortetula arazo batzuk, eta alkohola hor dakaula, eta deno konsumitza dela, baina jokoakin badakau nolabaiteko sensibilizazioa, eta guk ez deuna horren parte izan. Gauzak horrela gainera, garai batek kirol jokoa zen orduan, kirol bet, bagelukan harreman bat, eta patrozinatzen zuten, eta eraki genuen korrespaldimanez, eta ez da kaleratu genuen komunikatua, zei hau gina ez da azken darba ez genuen atzera, baina bai eraki genuen korrespaldimanez 2-3 urte atzera egira, dago ez inolako apustu etxen inguruko publizitaterik egiterik. Da 2-3 urte dira, eraki gutxiz ez da gure webgunean publizitaterik izatea, eta Jorge, ez esan duzuna, alegia, gune genuna zen, ze, astapena ez da 2005 azten. Oain pixka datzen dut, lotuko delen aipatzen denekin, eta ikusteko zergatik da tropela da bezala. Astapena da, eta hori konbentatu izan dugu zenbait ikastetan, oian nire kideak, instituto garen ginean, instituto mailako porra antolatzen zituen. Eta berak zeukan programat, eta imprimitzen zituen, zelkapenak, ez egiten ditu bakoitzak bere txindurek aukeratu, eta zelkapenak imprimitu eta jartzetu tabloian, ez? Eta egunen horretan, okorrezpaldiaz gara hartan giroko lasterketak izango ziren, hori ikusten jarretzen genuela. Beraz, asmoa esan hori laguntasun eta pike hori eramatea internetera, eta ez sekula joko eta apustu itxura hori ematea. Bai egia da, gero, sanotasun baten, egia da, Euskal Herrian errotuta daula apustu puntu hori ezin deukatu ez, seguro da daudela zenbait tropeltxo, dirua beharria jokatuko dituztena ez, afaria elkartetxetan, egun ezin da nahi COVID-en kontuati, baina horrelako kontutxo baina, nik uste, bada gauza sano bat, eta batez ere, nik uste jokoaren formatua, jolasaren formatua, joko baino jolasa esango nuke, formatua oso simplea eta ez da inungo, zer nola esan, adikzioi sortzeko gaitasunik ez daukala alegia. Txilindure batzu dituzu, aukeratzen dituzu, eta lasterketa guztia horiekin zaude. Ez da inolako, ze jarraitu erdezun egunero, inolako akzio hori baizik eta egiten dituzu, zeurekin inolako ez zu, eta horrek baita, gaski bat dimazu, grazi gutxi egiten dizu, baina ondo bat nahi esan, nahi genuen simulatu institutuan egiten hori, sarean, eta jolasteko, eta jende elkarri gero pasatzeko, eta txilindurezeri jarduteko. Tropela hasi zenetik, beti saiatu zeatet edukiak egitzen, eta beti ere euskaraz podcasta egin zenuten, bloga egin zenuten, duela urte batzuk ere OZ-arekin ibili zinaten itzulia eta klasikoaren komunikazioa lantzen, eta zuek izan zinaten gainera itzulia izena nabarmendu zenuten lehenak nazioartean. Lehen buelta País Basko zana orain itzulia da, zuek egin zenuten izen edo rebranding mugimendu hori, eta orain danok ezagutzen dugu itzulia bezala, ez da orain itzulia Basque Country izan. Pauso handiak eman dituzu, ez? Bai, hori da, izan zen kontua, jakin duzu bezala, Euskarekiko bazio nolako bat, mugimendu handi bat, eta Eusko Jaurlaritzatik dirudien ez, arreita esan zen, itzulian da, zehatu bertzate Euskal presentzik gehiago maten, ez? Eta horren harira, gurean etorri zen arreita, ez dakit ze kontaktu bidez, ez akoratzen, ze gaina gara hartan zen, Diario Baskoren webgunean barro entzon, eta ikusten bezala, zon gaztelera gutxi antzon, ez? Eta gu baina genio, beste rebranding bat eman, eta beti ez baldima Frantziako aturra, Letur baldima, eta Giro d'Italia baldima, ez? Eta Kataluniako Volta, Katalunia baldima, Euskal Herriko itzulia izan behar dut. Eta pixkat, zentu hortan, bai izan geniona zen, harrita, itzulia jarri behar dugu, eta klasiko otzen behar dugu, eta entidade propio behar dugu. Behi, ez dira importan, bueno, zuen nola inberde zuen, eta ez zuen sekula ulertzen gu parte eginan igorrezen bezik, eta, bueno, tropelakoa dira, eta, bueno, zuen jarri, porque berdeu, euskara jartzia, eta hitzazute, hola, seginan, ez zuen ninongo pega jarri, egila da, elkarte hartako batzuk, ez zela oso guztua ondiko izan, porque vuelta de País Basko izan behar omentzun, baina oso barrio gerukan, itzulia izan behar zula, eta klasiko izan behar zula. Eta nola harrieta gure alde genukan zentzortan, bai, hola jarri genuen martxan, edo hori itzulia.eus da, hasia.net zan, .eus pasa genuen, eta klasiko berdina. Pixka pena mateo, baina itzulia Basque Country eta holako ingeleseko kontu sartu behar hori ez dakit nola diteko moda
zatar bat irutzen hori gauza personala izangoa. Baina bai, zentzu urtean oso guztua, ikusi genuen izan zen, martxa jarri genunean, eta gaina gukera ematen genuen webun eta sare sozialak, hori hashtag hori, etiketa hori, almohadilla itzulia, eta klasiko oso asko erabiltziala, taldeek eta txilunaiek jabetu ziala hori hola izan behar zula, eta harrera hona izan zula, beraz, hori erentzi hori laga izan, horrezpenez, 3 urte guibilita gero, oso pozik da, nik uste, webunere itxura polita man genuela, gaina lehenko izan gaina euskaraz jartzea gain ingelesez jarri genula. Bueno, guztua, arro zetitzeko moduan, Jorge. Ofetarekin lankidetzan ibili zinaten, lortu zenuten Euskal Herri mailan lehenengo izatean benetan lasterketa sonatu baten komunikazioa lantzen. Egia da, Tropela ofetarekin lanean baino lehen, lasterketa guztiak, pixkat 20. mendeko sistemak erabiltzen zituztela, orain zehar aldatu dago gauzak, orain streamingak ditugu, orain jarraipena dakagu sare sozialetan, baina zuek izan zineten aintzindariak karrerei komunikazio esparru konkretu bat ematen, ez? Bai, nik uste asko, Jorge, nik uste asko da baita ez mentalia, eta segulazki geurire, nik jaztauneko leheste 43 urteko mitu, eta sartzen nahi izan bezala betatzen, igual eskema batzu geliko zezitela, eta ez dira lortuko gaur eguko, TikTokak, o ez da gizelako moda aldaketa, igual gehiago kostako zaitela, ez? Betatzen, nik hori behar lehenoko zuzen eta nik uste guaingo zuzen daitzea egin batean, erasota hauek edestia adinez oso gazte, badukatela olako parametro batzuk, irutzen zela beti hola izan behar duela, eta guk beti insistio genuen, eta orain publiko gire garbi izate dugu. World Tour hasi izan nien martxa ja beste gauza bada. Gaur egunean lasterketa mundu mailan. Nik uste hortaz jabetu behar duela antolatzen dunak, eta jarraitzen dunak, eta esponsorak eta dana, galegia. Itzulia jogatzen dena da, mundu guztia itzulia ebira, World Tourreko zirkuituan daolako, edo klasikoa berdin aurrun. Bai zentuetan garbi genukana zen, beste parametrotu bera biortzela, internazionalizatu inberginala, eta gertuatu inberginala jendean gana. Gaina gaur egun, Jorge Petatzeuke ala egingo zula, txiloletza jarraitzen dunak, nik izango nuke, telebista bai, baina eguneko beste 80 internet da. Dala Twitter dala, edo da YouTubeko bideoak, edo zein forotan dauden informazio hori, zoritxarrez, naiz da Euskal Herrian, zorionez, zango dugu, isla bat dela eta txirundularitza aspitzen dela, baina zoritxarrez kirol munduan da azkenengoetako bat txirundularitza. ETB-en txirundularitza asko ematen dela eta bat, baina notizietan juguten baldin baga, futbola, gero akaso saskibaloia eta gero ez dakiz zer, eta gau txirundularitza. Eta hori baldin eta Pello Bilbaoko Joni Zegerreko bat hona irakazten baldin baga. Orduan, realidea hori, badaka guk zale bezala ditu zait, porque ez, ohitura asko bat internetea juteko, dazkalako gune preziatu batzuk, eta hor emateo balio ez, nik uste Tropelari hor kokatzen dela, eta zuen webunero hor kokatzen dela, eta hori ezinbestekoa zen lasterketa antolatzaile batentzat, webune egoki bat, informazio egoki bat banatzea. Lan asko duzu Tropelean, podcasta, lasterketak egunean eramatea, bloga, aurten esandako berritasunez gain, Durango klasika eta emakumezkoen burgozko itzuliaz gain, ze beste berritasun izango ditugu Tropelan? Zorionez, hainbeste gauza eskapuran ez da gaula gaitasuna dana zartzeko, ez idea falta dela, berezik eta fiziko egiten gora edo dedikatzeko falta segulako, denbora hori edo, beti ongea zeratzen, innovatu nahian edo bizkat tendentzia jarraitu nahian, hori nahi zuen esan da, hasiera webunea erabatzen, eta guztet, 10 urte bestak, webunea guztiz bibio 3 o 4 aldiz aldatu den ja. Hau jazta izan barren bertzio da. Beti egia aldatzen, eta horren erruz, 2005ko datua, esalkafirak ez daude webunean, horren erruz. Beraz, zena detena da, bai, asmo dakau, zerbait gehiago egiteko, da azkago gozatu kontigo hobetzeko jarri beharko dituztenak, eta ez nigoa ezer esatea egingo deula, ze igual ez da egingo. Esan, bintzat, asmoa badazkaula, aurten gauza batzuk egon daitezkela berriak interesgarri izan daitezkenak, baina ez nahiz atreitzen ezer esatea, espada betetzen, igual akaso batera zarrengo dalako, baina bai, asmoak hau zerbait egiteko, podcastan aipatu duzu horregia baita, baina 15 edo, nahi duela 15an bintzat txilunularitzan inguruan gehiago hitzen, egia da, berez,
egin berri ditula baita, lasterketako podcasta, hori jakein entzuten dian, jende gustatzen egolako ez, bakin leiteko garaian, jakitea, nondik ze hildo hartu, horiek jarriko, hasiko horiek martxan jartzen, baina bai, esan dezuna, Jorge, izango da, bai aldetik plataforma hobetzeko gauza batzuk badazka buruan, gai gehan bintutxinez, behan duenez, turra baino leheno jartzeko, eta hori kontatzen da zuk geldiko egunen batean. Eta bestatik, bai, euskara eduki hori ez aipatzen genuen podcast gehiago sortziakit, pandemia guzti egun eta posible duen zarautzen dituen tropela ondartzan olako ekitaldi bat antola, horri biliko gara. Alea, txinduletan momentuan eta euskara sustaberdan momentuan saiatuko gauza txuak egiten. Plana, COVID-an arabera, eta gure demoran arabera, batzu jartzen. Ez dakien antzat, tropela ez da zuen ogibidea, ez da zuen lana, da zuen afizioa, zuen denbora libre pasatzeko modu bat. Saiatu alzarete inoiz tropela profesionalizatzen eta zuen ogibide bihurtzen? Galdera ona, nik uste ez duela segula plantea benetan profesionalizatzea. Bai, beti pentsa izan duna, posible da, bere kabuz bizi daiteken proiektua izatea. Esan duna, gaina ez lotzen ez, 2010 junginan itzaldi batea, hizkuntza gutxitu itzaldi batea, zara Euskalduna jauregira, eta horrez, egina ez dakit zinekin batea, beste pare batekin batea, eta zen, tropela arrakasta izan duen proiektu bezala, ez? Arrakasta, ez dakit. Eta kontatzen genuen, itzaldi batean, ez? Ez que ez da errentagarria tropela. Tropela da bizi dauteu guk doan lan ite duelako. Baina nik ez da lan bezala definitzen, bezik eta hobi profesionala izango du. Zatik, hobi badalako, azkenean txinduletza munduan jarrute duela nik uste asko hobiatik esate duela, jarrute duela, eta profesionala azkenean lotura batzu badulako, alegia. Egutegi badakau, lasterketatzu daude, gaur bi etapa bukaudia, bi etapan emaitza jarri erdia, zaezuetan horren berri eman behar da, jarrepen bat inberda ikusi horretan ondo daula, ez? Kompromiso bat daude, alegia, bakizu gaur, Laura Galdea bi etapa bukauko da, atentu, ja gustatzen dizu, baina da hobi bat pixat profesionalagoa, ez? Eskatzen belako kompromiso bat. Diru iturria badaude, zorionez nahikoak proiektu aurrera mateko eta mantendu izateko. Baina egia da baita, gabiltzanok, esaten bada egunen baten, ez du jarraituko, etortzen batean bat prest dauna musutruk laniteko jarraituko tropela, bestela ez, hori garri alegia. Nik uste pauso handi bat eman lukela tropelak, eta hain ez pentsatzen mundu maila bera Bello Games, edo bestelako dauden plataforma guzti horiek txinoletzen inguruan lehiaketa ginez, baina ez da libeza pixka behira, ikustezu baita ez da euskatela askoz parte hartzaile gehiago. Azkeneko datu buruan egan amintzen Bello Games zala igual erreferentetako bat, ez da, berrogei mila hori biltzaile, holako ez da, eta gu gaitzen turrean hogeire bueltan. Ez dakit, baina gu ez dakit, ez errentagarriteko, hori burodakau luxusko gerrabizatela 10 euro diala, eta atzilabeta magoz guztia horretzen zenbaitek, badaka publizitzea, baina bat lanian jartzeko, eta ez dakit, jornadarri batea, bazkenean 20.000 bat euro berri duztu, 25.000, ez da izan bat diru erko genuen langilea mantentzeko, ez da jornadarri izan, lanerritan izan, urte osoan zarrun, hori bintzat ez da inondik denioa ingreso hori hori. Jorge, zoritxarrez, Euskal Herriko proiektuak dian bezala eta oso lokalizauta daudenez, oengoz ez. Egunen baten, igual gugea txarra, hori baita askotak izan, porque igual gugea txarra ez galan izan, gonei enfokeo matematiko eta rentaraz mateatzeko, baina bueno. Oengoz ez da gure helburua, lehen esan dena ez, guge gustatzegulako, euskarare gustatzegulako, interneta gustatzegulako baita, alegia, interneteko jarduera guztia eta bai, programazio eta olako oso gustatzezkigu, eta baitza gozada da, ez? Zorun, ez da gehiago. Etorkizunari begira, argi dago, denok nahi dugula orain aurreko duela urtebeteko egorara itzultzea, baina luzera begira, zuk esan duzu, azken zuen borondat eskolana da, eta zuek bukatzuen baduzue, agian tropelak ez du jarraituko. Urte batzutara begira ze ikuspegi duzu tropelarekin, nola jarraituko du? Bueno, beti du ez, zorionez, 2021 honeko txukuna hasi da, egia Australiako, Tour Down Under etzala
jokatu, baina, bueno, Australia eta uste herrialde berezia dela eta bere lokalizazioatik eta bar, baina badirudi, ez niza terreno estradiak ikerarri ikusi genuen, mantendu diala, Italia baina zona, eta Frantzia bera ere pixka zona, arreskutsu dira. Badirudi jarraituko dela, nik zalantzan Euskal Herriko itzuliare jokatuko tezano ez, baina badirudi aurrera joango dela, hor, eraso aitzek genioan sastontan nahiko neurri zortzagatu dituztela eta bar, da horre joaztela. Nik uste nahiko optimisten ezela, eta aurtengo denboralia ondo joango dela. Tropelari dagokionez, bueno, gu horre ongo dela, gure asmoa da, lehiakide edo erabiltzaileek mantentzea, hor urte nola eguti akazola jarri zen, kondentsatu zen kasi denboralde guztia, naiz dela azterketatu bertan berak gelditu 3 hilabetetan. Aurten berez baita joko olimpikoa daude, iaz jokatu bertzea joko olimpikoa erpetzatzen jokatuko diela azkenian, eta horrek ere, horrenik ere lehiaketa gehiago sortzitu tropelak. Bueno, gure asmoa bintzat aurten izango litzake esango transizio eta berze konsolidazio hori berreskuratzeko urtia, hori lehenoko mailatan mantentzearena, eta berrikuntatxo bat balioa sartzeko sartu, eta nik uste hurrengo urtea behira, bai zaiatuko garela da, hausnarketatxo bat egiten, urte honetan zehar, aber non gauden, eta berplanteatu horreko denboralde, berdeulako, nik uste Jorge, esaten zen bezala, nik uste berdeula berpintzatzea gauzak, eta berrikuntatxo batzu planteatu, eta zorre planteatu, tropela horretik ere, 21. mendian eta 2021-22, izatea horretik ere, dauden webgune, etxundoretzen webguneen artean, interesgarrienetako bat. Gure asmo izango da. Eskerrik asko gurekin egoteatik, plazer bat izan da zurekin hain luze hitz egitea eta hain interesgarri. Sorte ona, tropelaren denboraldiarekin, espero dugu gero ez da jarraitzaile eta erabiltzaile gehiago izatea, mila esker benetan eta aurren arte. Jorge, plazer bat, nahi zuneako, eta zen laguntza berro aldimena zute, hola zego. Eskerrik asko, agur. Eskerrik asko.